Dala urte batzuk, Oleta Gaztetxetik desalojatu gintuztenean, Barakaldoko gazteri aktibo eta rebeldea, ez dugu herri honetan inolako esparrurik izan. Barakaldoko gazta asanbladak zutik diarduten duenez eta zutik iraun nahi dugunez, ba, beste lokal baten aldarria kalera atera nahi dugu. Eta gaztetxe baten egingo genituzkeen jarduerak kalera ateratzea erabaki genuen. Eta hortan datza gure gaztetxe ibiltariaren dinamika. Gaztetxe ibiltaria da, Barakaldoko hainbat enparantzetan, ba, gaztetxe baten egingo genituzkeen jarduerak kalera ateratzea. Eta herriari adieraztea zer nolako aisialdia nahi dugun Barakaldoko gazte errebeldiak herri honetan. Hau da, aisialdi kritikoa, aisialdi aktiboa, bere kontsumismo, pasibitate eta diru ziztrinaren aurrean. Hori da guk nahi dugun adierazpena herri honi eta batez ere herri honetako gazteriari.